Goizeko ba, laura laurden gutxitan edo nik dei bat jasotzen dut, Sos Navarratik eta ba, zia erreka hori ba, gainezka egindula eta bueno, urbiltzen naiz nire gelako lehiorat ikusten dut Kantxonberri auzoa dena ba, erreka bat dela. Eta hortik bueno, ja, aktibatzen dugu emergentzia plana bigarren mailakoa eta ba, jendartea bisatu, bomberokin egon eta bueno, dena martxan jarri. Erran behar da, hori, pare bat ordutan gertatu dela dena, 120 litro edo erori omen dira, eta ordua ere alakoa zen, gauez, eta, bueno, alde batetik, pentsatzen genuen, eguerdiko amabitan gertatuko baliz, ba igual, jende gehiago dago kalean eta bar, eta, bueno, urak karri duen indarra izugarria izan da, kotxeak mugitu ditu, eta, bueno, gauza beldurgarria bai.